alterdian dute. Sakea luze eta gaizto. Haze erantzuna eman dio. Sakea benetan gaiztua izan den. Ikaina. Horain zartada undia. Boleaz eraman Alvaro Victor. Ezkerrez oso giuntoria. Asko behartu du. Ea hor, aprobetsatzen duen, eman dio galanta. Haze tantoa jokatzen ari den. Eta tantoa gor... Aurrera egin du Victorrek. Atzak gaindik, gaien zen. Eta bederatzi terdikik. Erantzun. Horain bolea. Sotamanoa. Sotamano sartuko da. Muntoria ere ez du gozatu. Botez Victor. Ezker horma. Eiegi jota. Oso sotamano ona. Baina zer egin duen ezkara itar. Luzea. Zagero boneaz. Ezin. Aurrera egin du horruntoriak. Baina ez. Zagero gurutzatua. Bederatzi talaur denetik. Eraman, Muntoriak, txokoan, arrapatu eta ezin alere pasa, Pomeriak ezin. Ez, lautik. Gurutzatua, eutxi, Muntoriak, Victor Boleaz, iritsi eta jaso. Otamano zora inuntoria Victor Ezkerrez. Erki, luze luze. Erditxo ostegin dio Alvaro. Sotamano ikarak errebotera. Eta errebotera. Haze Sotamanoa jo duen. Atzen aindu Victorrek eraman. Alvaro. Balekoa. Jaso Victorrek eta luze xamar, jarri gainera. Bostetik Muntoria. Ezker Sotamanoa, gozatu gabea, kontrakantxara nio etorri behar Victorrek. Sotamanoa, beste Sotamano bat, gozatu gabea, eutxi eta bildu Muntoria, kongi. Victor. Eraman, Alvaro, que eraman baino gehiago, bostetar dira. Eskuin Sotamanoa orain, txapapera joan zaio. Hau ere sakea da, eskuin ez erantzuteko moduan, Muntoria, erki eutxi dio. Victor. Ez da txapa. Bederatzitik, eraman, Alvaro. Victor. Betzen erraza, baina berriz ere emateko aukera Victorrek. Jaso Muntoria. Eman dio, barbalekoa, Alvarok, eraman Victor. Arrisku gen. Enbiziko partida. Iazko azkenengoan horri izan zen Mikel. Irribarrien. Padoa Victor. Zaio. Eraman Muntoriak, aurrera egin du Victorrek, ordu aukera, Muntoriak, erki gurutzatu du, oso pilotak ala ona, jaso ordea ezkara gitarrak, Muntoria horreman behar dio, aprobetsatu, falta du golpe puska bat. Hormabikoa ezkerrez. Gaur ez pixka bat, kontu pixka batekin ibili beharko duzue, bai eskotatik, bai minik hartu gabe, burua behintzat txapelketa horretan jarrita egongo delako, ez? Bai, minik gabe, ez gaur emengo partidu aldun horrekin nahi jokatuko guetu ez. Gu aldun horrekin nahiko ga. Partidu lauekon jokatzen badu, bai igualatu hondik ega, berba partidu politu bat itzen duz.
Arimazekin askotan ez duzu jokatzeko aukerarik izan. Ez oso gutxi jokatu aukerarekin, pare bat aldiz guzti, eta bueno, oso atzelari fine da, eta seguro gaur romi jokatu gola, haber nik launtze jota. Eskerrik asko nia. Gale oso. Gaizto. Haze erantzuna eman dio munturi da. Iakoa... Engainatzen, segiatu da, ez du lortu. Munturia ezker sotamanoz dotore, indarsu, bolea luzea Victorrek. Gaiztotu egin zaio Albar hori, Victor. Oso ondo Victor, eh? Baita gero hortik, lautik eta beste kontero. Golpez fresko, indarren, akampu amentzio. Luze erdi erdikoa, pasa. Horrengoan Álvaro, seiter ditik Vitor, zazpitik Untoria, golpe zegei jo, hor lautit askoz gobeto aproxatzik, hor gaur ez beti txispa eta biziek, Vitor eta asko maten haidek, rekurso gehi jo eta golpe zegei jo. Denean gehiago, alegia. Denean gehiago. Irutik, atzera. Deo saketi asko usi da, asko sakatu dik. Montoiak, atzera Victorrek. Jaso bolea. Hori ere gainean da, Victor. Horma bikoa. Desartu. Gehiago dela eta bueno, oso zaila da eta bueno, ba, ni gustoka du, mina oso zaila da, etxera entzat. Bueno, pelotariaren zat, garrantzitsuena zure jantzea kantxan egotea da, eta hori xe bai lortuko duzula gaur sorian, gainera partidu politia pasaden igandian oi hartzunen Aimar eta Anderi Mazizan zenitu zen aurka, urrutik eta zeuk, gaur Bengoetxea. Asko aldatzea alda partidua? Ez, partidu horra, ez. Baloren sakea. Indarrondiri gabea, eraman, Victorrek. Victorrek, hogei, Untoriak sei, momentu. Atera du ezkara itarrak. Erantzun, ederra, eman dio. Sakeaek. Ei, oso luzea. Oso ondo, Erki, zidio. Oso ondo, luzea. Leongi. Oitza pasae. Este sotamano ba, darki. Seiti golea zeutsi Untoria. Eta gero. Victorren azken sakea izan da. Gurutzatua, darki erantzun dio Untoriak. Bostetik Victor, ez da ongi jarri, sotamano Untoriak. Barruan. Aurrera egin du Victorrek, ezker sota manoa. Botez orain. Ongi. Untoria, ezker sota mano ona. Aukerakoa. Txokoan, arrapatu Victorrek, kupalaster jotzera behartu du Untoria, atzera Victorrek, eraman Untoria, Victor, erraduba, ikuadroan, hormabikoa, igarri Untoriak, baina altxatzerik ez, jauso behartuta, ez zinizan du. Oso, oso aurrean zuen pilota, ezka, hemen Untoriak nola bait jaso, aukera garbi-garbia Victorrentzat. Eta hor, garaiz abiatu da, baina altxatzen ez.
22-8. Orain bi urte altunaren kontra 9 tanturekin geratu zen. Debutera Artola. Iaz Artolaren kontra. Eta aurten berriz ba. Victorri 8 tantu.